Sustraia saioari ekiteko terreina arraza aurkeztuko dizuegu. Gaur egun galtzeko arriskuan dago, menditartasuna da bere balio handienetako bat. Arabako ardoak Euskadin sustatzeko abrak egindako kanpaina amaitu da. Izkiak Arabako ardo jatorrak identifikatzen ditu. 3 jatorri izenetako txakolingileak burubelarri dabiltza inausketan. Getariara jo dugu zeregin garrantzitsu horren berri izateko. La Puebla de la Barkatik esango dizuegu agur. Joan den larunbatean uztaberri eguna antolatu zuten bertan. Oiz mendiaren magalean hitzordua dugu Jon Koldo Bikandirekin, bere seme Koldorekin eta Txema Fernandez, Terreña Azleen Federazioko kidearekin. Bikandi ganadutegiko terreña abelburu batzuk nola dauden ikustera joan dira. Abereak Oizmendiko herrilarretako pinudi batean daude. Eta bertan geratuko dira utxaldi sanitarioa egiteko beste larre batzuetara eraman arte. Mendian gustura bizi dira eta ezin hobeto egokitzen dira gure klimara eta orografiara. Beraz, ez dute ia ukuluan egon beharrik, ez da elikagai osagarririk hartu beharrik ere. Bueno, hemen lur pobrietan eta ondo moldatzen diez, hemen pinu hartien sartute dauz, eta bertako eguraldi txarrei eta oin datozen egun txarrei eta ondo eutxiko dutzi hemen. Bueno, hemen martxoak 15 altzetan duzu izek eta oin hilabete honetako amaiera arte hemen egon bierko diez, behiak ateati obligeta oskue egoteko belarra urteteko eta denboraldi bat. Bikandi familiak urteak daramatza Piriniar aziendekin eta Euskal Herriko mendizaldiekin lan egiten. Kalitate handiko abereen alde egin dute beti eta duela 8 urte bertoko beste arraza bat ekarri zuten etxaldera. Terreña arraza. Guk oindela 8 urte hasi ginen arraza hau ipinten, menditzen lehen hasikeran hektareak hartzeko eta Pireneikak botan gintzelako, baina ezien honen moduen moldatzen hain ondo. Bertako eguraldi txarrei eta gogortasunei. Arraza hau erraz zerditu ohi da laguntza handirik gabe. Arraza honek oso errez egiten dauzalak eta normalean guk ikusi barik eta mendire gatozen nien baten bat berrize jaiote egoten da. Adibidez, oindala 7 egun edo hasi diez bertan jaiotzen eta hasikeran 2 ikusi gehiutzen eta atzo igoz egin zenien 5 jaiote eta seguramente igoten bagara 3 o 4 egun barru, beste 3ko ingo da biez talak. Txalei errapetik ematean, arrazaren beste ezaugarri bat jartzen da agerian. Haien namasena. Eta ganera behizek hemen txala mantentzeko eta errape nahiko batu eta hilez beteta ekiten da bie, bertako temperatura hotzei eta esnie beru hau egoteko eta alimento askoko esnie ekiten da bie arraza honek. Koldok terreña arraza bereizten lagundu digu. Behi honek mustur zuria ekiten dau, eta ganera behiaren gainean marra gorrizka bat ekiten dau markaute, eta agarrak ikusten zuen moduen zuritxuek punta baltzaz, eta bustanien ule rizauek eta ekiten da bide. Koldo, Bikandi familiako 3. belaunaldia da aberekin lan egiten. Derioko nekazaritza eskolan trebatzen ari da baso teknikari gisa. Dena den, abereak maite ditu gehien eta haien artean oso erraz mugitzen da.
Nire aita hasi baino harina, nire aititek behi batzuk ekiten zara izan, Suizak eta, nire aita hasi zanien, Pireneikak arraza ipinten hasi izan, eta ondoren, arraza hau ipini genuen terreinie, eta ointzen ni hasi naz, pixkar ja, txikitatik laguntzen notzen aitai, baina gero eta gehiago laguntze hotzet, eta basogintza ikasten nabilen arren, moten dago, honegaz jarraituko dela momentuz. Abeltzaintza estentxiboa funtsezkoa da mendiak zaintzeko, eta eginkizun horretarako terreina arraza bezalakorik ez dago. Abeltzainei esker mendize garbi eta mantentzen diez, honek kriston laboria egiten da bi hemen, mendize garbitu, eta gero ganadu, abeltzaintzei esker pista manteni du eta mendiko lan guztizek eta abeltzainei esker egiten diez, eta hor zaitik jentiek disfruto baldauz paraje polito honetaz. Iurretako baserriaren ondoan terreina gehiago dituzte. Ganadutegiko abere guztiak bikainak badira, abelburu hauek onenetan onenak dira. Hemen dauden abereak txapeldun izan dira hainbat lehiaketa morfologikotan. Orozkoko Euskadiko txapelketan barne. Hemen dekoz Orozkora eta Mungiara joan ziren behi batzuk, oindala hilabete bato gainera Orozkon ibili ziren bertan dago Sekor irabazlea eta Bigantza irabazlea, eta bertan daudez, oindala bi hilabete hoizera igo ginen niaitatan eta ikusi genituen hoberenak eta aukeratu genituen, eta ezkerra ondo geratu ziren Orozkon eta pozik atera ginen bertatik. Abelburu hoien artean, hazitarako zezenaren presentzia ikaragarria ikus daiteke. Neurri handi batean, zezenen bidez lortzen dute ganadutegia hobetzea, eta bikandiren zezenak apartak dira beti. Eta oso garrantzitsua da, orain ditu Sekorra eleganta edukitzea, orain dela urte bat kendu dugun Sekorrak kriston mejoria ekarri dugu gure kortara, eta orain dugunak espero dugu bera bezainona hobea urtetzea. Koldok azaldu digunez, abereak ugaltzeko zein hiltzeko saltzen dituzte. Bigantzak eta oso errez saltzen ditugu, jente asko gure dauz eta, baina Sekorrak eta saltzerako orduan, orain alategira eta saltzeko, gero eta salida gehiago ematen ari gara eta okel oso kalidade handikoa lortzen dugu. Txemak federazioaren zereginez hitz egin digu. Orain, Ipurtandi izeneko genea ezabatu nahi dute. La federación la componen las tres asociaciones. Hiru lurraldeetako elkarteek osatzen dute federazioa, eta haren eginkizuna genealogia liburua kudeatzea da. Terreina arraza galtzeko arriskuan dago, eta kudeaketa hori egitea ezinbestekoa da arrazaren kontserbazio plana aurrera ateratzeko. Oso garrantzitsua da, beraz, abere kopuruari eta odola aidetasunari eustea. Gurutzaketaren batean, arraza kutsadura bat gertatu da, eta ganadutegi batzuetan neurriak hartu behar izan ditugu. Ipurtandi izeneko genea da. Anomalia genetiko horren ondorioz, gihar batzuk gehiegi garatzen dira. Eta hori ez dator bat terreina arrazaren ezaugarriekin. Neurriak hartu behar izan ditugu. Batez ere arren kasuan. Orain, zezen bat aita gisa inskribatu ahal izateko, amaren eta aitaren aldetik erroldan agertzeaz gain, Ipurtandi genean negatiboa eman beharko du. Aitaren akatsa behin ezabatuta, nahi gabeko ezaugarri hori ere ezabatuko dugu. Este efecto, este carácter no deseable. Arraza honen menditartasunak haragiari kalitate paregabea ematen dio. Kantitate gutxi, baina kalitate handia du. Federazioak terreina arrazaren haragia merkatuan ondo identifikatuta egotea nahi du.
Nosotros no somos competidores en cuanto a... Gu ez gara lehiatzen haragi kiloak ekoizten. Baina badugu zerbait esateko haragiaren kalitateari buruz. Haragian gantz infiltratua dute. Garai txarrei aurregiteko eta elikadura nahikoa ez duten erako. Erreserba modura gortetzen baitute gantz hori guztia. Haragi honen aldea zaporean, samurtasunean eta beste ezaugarri on eta desiragarri batzuetan dago. Horregatik, federazio gisa eta arrazaren defendatzaile gisa dugun helburuetako bat, produktua merkatuan ondo bereiztea da. Zaila da. Baina hain produktu hona da ze jendeak gure hamburgesak dastatzen dituenean, adibidez, Orozkon egiten dugun dastaketa monografikoan, beti galdetzen baitigu haragi zoragarri hau non eros dezaketen. ¿Dónde puedo adquirirla? Terreina galtzeko arriskuan dagoen bertoko arraza da. Urteetako lan bikainari esker, abereen kopuruak eta kalitateak nabarmen egin dute hobera. Arraza honetako abereen haragia eta estentxiborako dituen ezaugarri honak, bi arrazoi baino ez dira Euskal Abeltzaintza ondarearen parte den arraza hau bultzatzen jarraitzeko. Abra elkarteak amaitutzat jo du Euskal Herrian ahizkia sustatzeko egin duen kanpaina, Arabako hegoaldeko ardoen etorkizuna bermatzeko helburua duena. Izki horrek esan nahi du arabar ardo peto-petoa zari garela. Arabako Erriosako upategien elkarteak eskualdeko 80 upategi biltzen ditu, eta mahastizaintza eta ardogintza sustatzeko eta indartzeko ekimenak lideratzen ditu. Aikur berria aurrera pauso bat da, eta kalitatea, jatortasuna eta lurrarekiko konpromiso sakona bermatzen ditu. Euskadiko hiriburuetan oinarrituta, kanpaina arrakastatsua izan da, baina oraindik lan asko dago egiteko. Arabako Errioxan bezala, txakolinaren jatorri izenak erabat murgilduta daude inauste lanetan. Getariako Amestoi upategiak lantaldea lursailetan banatu du. Guztira, 14 lagun dira eta Jose Miguelen agindupean urte osoan egin beharreko lan guztiez arduratzen dira. Jose Miguelek 16 urtetik gora darama Amestoin lan egiten. 50 hektarea mahasti baino gehiago lantzen dituzte, guztiak parra eran jarrita. Inausten ari diren lursailak mahats beltza ematen du, Hondarribi beltz barietatea hain zuzen. Hemen Zumaiko hontan dazkau, Urtiazarren 10 hektarea, maz beltza, Hondarribi beltza da. Eta oain egia hementxe hause poatu nahian. Jose Miguelek abantailak ikusten dizkio parra sistemari. Lana handiagoa da, baina emaitzak ere handiagoak dira. Guk parrala daukau, eta espaldera baino kantidade gehiago emateu, matza, eta kalidadia berriz, berdina kalidadiare. Orduan, guk otau zehatu dugu parrala atigan. Eta geta eian gehiena do parrala. Espaldera bado, zehose, baino denominazion gehiena do parrala. Mahats bilketa arintzeko eta errazteko 2 urte daramatzate mahatsa biltzeko makina bat erabiltzen. Parra sisteman lan egin dezan diseinaturik dago. Inauste lana zertxo bait aldatzen da, mahats morduak ilara bakoitzaren erdira eraman behar dirata. Makina daukau kosetzatzeko, baino arek matza biltzeu erdian. Daka 1,70, 1,60ko kajera dauka, eta orduan arek
biltzeu erdian. Orduan, matzak, iskinako matzondoko matza ez du biltzen. Orduan, pixkana-pixkanaka egin berdeu, poda luzatu erdira, erdin emateko matza, eta gero makinak biltzeko mon jartzeko. Jose Miguelek nola inausten duten azaldu digu. Poda, aurrena, poatzeakon, nik hau poatuet, hemen jungo banitzake, hemen espanu geutziko, bibegiko bat, atzian pulgarra esatean bibegiko bat, orduan, eta hau utziko banuke, orduan jungo nitzake, geota geurrutio, matza, geota beste aldeaino, orduan, iuki berdu, bibegiko atzian utzi bertzaio, urrungo urtien hortik atatzen, adarratikan, ua usteko, eta beti matza iuki berdu, honen bitardiko kali edo, metru eta 25 hemen matza hemen iuki berdu, bestela jungo litzake beste hila, orduan, beti moxamar iuki berdu matza. Inausi ondoren, lantalde hau upategiko lursail guztietara itzuliko da, alambre sarea tenkatzeko eta agak lotzeko. Guain matza, podatzia bukatze dunen, lotu ite deu. Lotu baino leheno ite deu, alambriak eta postiek eta pixka tensatu, alambriak ondo tensatuta jarri, eta gio, adarra aldan ondona zabalena lotu berdu. Txukun, harta handik atatzean adarrak eta zeak ondo zehatzeko. Guardasol bat izango baliz bezala, berdu. Eta horrek lan handik emateigu. Haienak lurrera eroriala, maastiko kaleak estaltzen dituzte. Haienak makina batekin txikitu eta ongarri gisa erabiltzeko prest utziko dituzte. Matzan adarrak iteitugu tratori egin danak txikitu. Desbozo hori bazkau, tratoria jatzen zeagin mailu egin eta arekin dana txikitze du eta abono bezala hor gelditzea. Lehengo batzuk erreite zituen, baina guk ez dugu erretzen, guk dana txikitu ite du. Inausketa urteko lehen lana da maastian. Ondo eginezkero, funtsezkoa da urrengo uztarako eta mahatxondoen garapenerako. Poda importantia, oso importantia, porque zu pentsa osazu, urrungo urteako podako eta matza emateko gero adarrare ze adar utzi beti bizta pixkatei berdu. Eta gero arbola ez da matza 2 urteako da 40 euneko geba daude, orduan, hoi da poda oso ondo imerdan gauza, porque bestela arbola zeitun zehatzea. Hil o balio estula gelitzea, orduan oso importantia da. Goiza, euritsu eta zakar hasi da, baina orain aterrune bat dago. Urtantak mahatxparretan daude oraindik eta lana askoz atseginagoa da. Bien bitartean, orkatzek eta basurdeek lursailetan egiten dituzten txikizioak erakutsi dizkigu Jose Miguelek. Kalte gehienak sail berrietan daude. Hau da, kala bat izango alizet, eta hau amurrauta jateu. Eta maaztitan nola asko baldimado, iteu Jesukriston pikarrik, jota zulatu dana iteue. Maazti hontan ez du iten olako hondik, baino maazti gaztetan, jatatan agatea ititu ipurditikan. Eta hori da kriston problema. Horrek, baza horiek eta kortzuak. Kortzuak landare gaztia, hola nunbaiten aldauta dona, itxi merra do, porque bestela, jotatanak jata jan da, zeo ze pentsau berkoa, porque pixkana, gehiago eta gehiago, bai, baza horria, kortzua eta, bueno, a ber, hoi pixka frenatzia badon. Lantaldeak mahastiak prestatzen jarraitzen du, mahatx mordoak eder eta indartsu aterako direla ziurtatzeko. Horrek, uzta ona ekarriko du zalantzarik gabe.
Joan den larun batean, Arabako La Puebla de la Barkan uztaberri eguna antolatu zuten berriro. Egun horretan, udalerriko upategiek ateak zabaltzen dizkiete bisitariei bertoko ardoak dastaditzaten eta upategiko lanak haien artean ezagutzera emateko. Ebro ibaira begira bizi den herri eder honetako kaleak janari postuz beteta agertu ziren. Denetarik zegoen, txorizoak, erroskilak, barazkiak, gaztak. Ordu gutxiren buruan, etortzekoak ziren milaka bisitariei harrera egiteko prest zegoen guztia. Bitartean, plazan, ospakizun ofizialen erdigunean dena antolatzen ari ziren ardo berriekin egin beharreko topa prest uzteko. Herriko egutegian gorriz agertzen den jaia hasi baino lehen, Maite Kordoba alkateak urduri zebilela aitortu zigun. Nervios nunca faltan. Nervioak ez dira inoiz falta. Gauz asko prestatu behar dira eta xehetasun txikiak dira. Eta den antolatuta dagoela ikusi arte, ez zaude lasai. Tranquilo, sí. Orain arte, uztaberri eguna 19 aldiz ospatu dute eta balantzea ezin hobea da. Balance positivo. Balantzea ona da. Baina egia da kosta egiten ari dela upategiak animatzea. Egoera ekonomikoa ere ez da onena. Eta kosta egiten da upategiak animatzea. Baina balantzea ona da. Muy positivo. Uztaberri eguna hasieran jai intimo eta hurbila zen eta gaur egun oraindik ere hala da. Baina edizio bakoitzean gero eta jende gehiago etortzen da Euskadi osotik. Txabarri alkate zenean, orduko zinegotzi Mari Carmen Najerak sustatu zuen festa hau. Dagoeneko gure artean ezpadago ere, Maitek gogora ekarri nahi izan du Carmen Najera. Esta idea surgió de una Ideia hau Mari Carmen Najera zinegotziak izan zuen. Lagun minak ginen, baina zoritxarrez zile egin zen. Ideia asko bururatzen zitzaizkion beti, eta gehienak indarrean daude. Uztaberri egunarekin jarraitzea, berak hasitakoari omenaldia egitea da. Haren ideiak jarraipena duela ikusteak ziur nago poztuko lukeela. Continuidad en el tiempo. La Puebla de la Barkan 17 upategi daude eta zuzenean edo zeharka ia biztanle guztiak bizi dira ardogintzatik edo mahastizaintzatik. Pues habrá sobre 17 bodegas. 17 upategi daude, eta biztanleon 195 mahastizaintza eta ardogintza ditugu ogibide. Beraz, sektore garrantzitsua da. Gaur egungo egoera ez da batere itxaropentsua. Eta nekazariak adoregabeturik dabiltza. Egoera ez baitago argi. Gainera, ziklo hau denboran luzatzen ari da. Está haciendo un ciclo muy largo. Agintariak plazara hurbiltzen hasi ziren, tartean Imanol Pradales lehendakaria eta Ramiro González Arabako ahaldun nagusia. Jaia 12etan hasi zen, aurten pregoilaria Peru Abarrategi bertsolari gaztea izan da. Plazer handi bat, ez nuen uztaberri eguna ezagutzen, eta, bertan La Pueblan irakasle bezala nabil LH5 eta 6. mailakoekin bertsolaritzan, eta, beraien aurrean ere horrelako rekonozimendua jasotzea, plazer handi bat. Ekitaldi ofizialari amaiera emateko, agintariek eta publiko ugariak topa egin zuten. Ondoren, Amaia Barredo sailburuak Arabako Errioxako ardoen esportazioen igoera nabarmendu zuen. Hemos cerrado el 2024 con un 2024 urtea itxita, esportazioak nabarmen hasi dira. Jatorri izeneko ardoetan 12% hazkundea izan da, batez ere merkatu garrantzitsuetan, Estatu Batuetan, Erresuma Batuan edota Kanadan. Japoniako merkatuan izan dugun gorakada ere azpimarratzekoa da, 154 hazi baita. Baita Mexikon ere, 134ko hazkundearekin.
Merkatu berriak oso interesgarriak dira hurrengo kanpainari begira. Eusko Jaurlaritzak sektorearekin lan egiten jarraituko du eskualde aberats bat eraikitzeko, ardotik bizitzen jarraitzeko eta ongizate maila hobetzeko. Ardoa, balio katearen barruan zenbat eta gehiago txertatu, orduan eta hobeto. Dentro de lo que es la cadena de valor. Ardoa eta mahastizaintza dira Arabako Errioxaren eragile ekonomikoa, baina kultur balio garrantzitsua ere badira eskualderako. Hala adierazi zuen Noemi Agirre diputatuak. Es parte de nuestra cultura, o sea, al final Gure kulturaren parte da. Arabako Errioxan ardo kultura da nagusi. Eta hori Euskadiren parte da. Parte de todo el territorio y parte de Euskadi, ¿no? Hemen daude gure ardorik onenak. Munduko ardorik onenetakoak. Gure ardoez eta gure herrialdeko dibertsitateaz harro egon behar dugu. Baita sektorearen dibertsitateaz ere. Arabako iparralderago dagoen eremuan abeltzaintza da nagusi. Arabako erdialdean nekazari lurrak dira nagusi. Eta azkenik, opari bat bezalakoa den eskualde hau daukagu. Errioxa jatorri izenaren barruan, mahasti hauek euren bereizgarri propioa dute. Rioja tiene su diferenciación. La Puebla de la Barcan, bolo izeneko platera berreskuratu dute. Bakailaoa eta patatak ditu osagai nagusi. Bertako lagun talde batek urteak daramatza boloa ezagutzera ematen. El bolo es típico de la Puebla. Boloa plater tipiko bat da. Bakailaoa, patata, arroza, piper lehorra, tipula eta baratxuria daramatza. Aspaldiko errezeta hau gure aitona monek egiten zuten. Goiza aurrera zijoan, Mikel Garaizabalen ohiko dasta komentatuarekin eta kanpotarrei zuzendutako bisitaldiekin upategiek ateak zabaldu baitzituzten jakina. Upategi hoietako bat Loli Casado izan zen. Jendea upategira zijoan bertoko ardoak dastatu nahian eta elaborazio metodoez eta eguneroko lanaz galdezka. Para nosotros es muy importante que el cliente... Guretzat oso garrantzitsua da bezeroa upategira etortzea eta botila bakoitzaren atzean dagoen lana ikustea. Tomar un vino, sino que el trabajo que hay. Sí. Bide batez, Arabako Errioxako ardoak, gure herriko ardoak eta gure upategiak sustatzeko aprobetxatzen dugu. Y de nuestras bodegas. Uztaberri egunak arrakasta handia izan zuen berriro ere. Jai honi esker, eskualde berri baten ardoak sustatzen dira, eta bide batez, La Puebla de la Barcak udalerriko txoko guztiak ematen ditu ezagutzera.